Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafearen denboraldiko azken saiora. Ikasleak ikasturteko azken eguna noiz iritsiko desiratzen egoten dira, baina gu goibelaldi puntu batekin etorri gara estudiora. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Irailaren 20an abiatu genuen denboraldi hau eta orduz geroztik 188 saio egin ditugu. Pentsa, zenbat gauza gerta daitezkeen 188 saiotan. Urte betetzeak ospatu ditugu, egun bereziak, inauteriak, korrika, eguberriak, 7 ahalak egin ditugu ikasturte amaierara iristeko. Zinemaldiarekin bat itzuli ginen oporretatik eta pelikula ugari ikusteko aukera izan genuen. Oiemer, Volante baten historia, Quartz Valley, Aztarnak, Maixabel, Belako Pandemic. Need to find my capsule, will it ever lead me home? Don't be a stranger, don't leave me for so long. Haven't found a proper way. Pelikula horiek euren bidea egin dute zinemalditik, eta hori xebera egin dugu guk, naiz eta guk ez dugun saririk jaso, oraindik. Baina banatu bai, sari eta opari ugari banatu ditugu denboraldi honetan. Liburu sortak, kafea, diruzorro bat, baina bereziki musika, oso musikazaleak dira, bigarren kafearen entzuleak. Olentzero bagina bezala, kontzertuetarako sarrera asko banatu ditugu Euskal Herriko etxeetan. Maite Larburu, Francisco Lombre, Vicente Martínez, Iñaki Dieguez Akustik Trio, Rafa Rueda, zenbat eta zenbat musika saio. Eta baita erronka bat ere, Ipuinetan challenge erronka sortu genuen, Popatik band taldearekin batera, Ipuinetan ez bezala abestiaren estrofa berri bat sortzeko. Eta zen olako estrofak egin zenituzten, baina bakarra aukeratu ahal izan genuen. Izan dena armairu itxia, zabaltzeko garaia zaigu iritxia. Zein biziko da eder da zorioneko, beldurrik ez duena bera izateko. Bizitza bezalako ipuinik ez dago, baina ipuin kontalari asko eseri dira gonbidatuen mailan eta zenbat gozatu dugun bazen behin gertatutako historiekin. Eta besteetan errealitateak latz kolpatu gaitu, zenbat gai landu ahal izan ditugun elkarrizketa eta erreportajei esker, errefuxiatuen krisia, moda etikoa, tradizioen eraldaketa, elikaduraren eredu berriak, irakurtzaletasunaren erronkak. Amatasuna, nekazal emakumeen egoera, norbera izateko beldurrik ez dutenak, Saharar errefuxiatu kanpamenduetan jaio eta hazi diren aurren ametsak, tortura, ez ustean eteten diren haurdunaldiak. Eraiki ditzagun bizitzek biona bizanekin begira, nazatela zura begiak nire sudurraren gain. Askotan negarrari ezin eutxiz egon gara eta beste askotan berriz barrez lehertzen. Bereziki, Idoia Sánchez Garziak, Idoia Xarmak sexualitateaz hitz egiten digunean eta guk gure sekretu lizunak kontatzen ditugunean. Edo porrak egiten ditugunean, ez porrak, eta ez dugunean bat bera ere asmatzen honezkero, ohartuko zineten etorkizuna iragartzea ez dela gure talentu nagusia. Baina oso jatorra gara, eta hori esaten diegu elkarrizketa akustikoetara etortzen diren musikari guztiei. Urduri xamar etortzen dira, ez, pentsa? See the light and a shadow. There's a strange silhouette with a bow and an arrow. Far away it's coming slow, floating low through the meadow. It's not touching the ground, but makes a sound sweet and mellow. You think it's coming, but it Hegazkin taldea izan zen denboraldiko lehen elkarrizketa akustikoa, Alain Karazo eta Isuok osatzen duten bikotea, eta Ize Beltzak disko orkestu ziguten. Eta Iker Piris izan da azkena, aste honetan bertan. Elektralaneko abesti batzuk eskaini zizkigun bluesaren erregeak. Tartean hainbat eta hainbat musikari, Jon Moma, Xabi Agirre ni proiektuarekin, Mikel Moreno, Maite Larburu, Lier, Mikel Aspiroz, Pauline eta Juliet.
Betiko da itoa sorien kantua Oiana gaizki dela dute ulertua Kea bada denetan dolamena airean nundira azaikaju saman baia apaintzen zutera Edo Nikotina, Amaterra, Baobabs Will Destroy Your Planet, Eider elortza Eira proiektuarekin, Iñaki Diegez, Keia, Bizaldi, Odolaren Mintzoa, Birkit, Mila Modu, Serge, Iker Martínez, Lamiak, Neona, Michel Duko eta Caroline Phillips, Peru Galbete, Burutik, Piztiak. Zinez, Gatom, Deine, Mugantaldeko Pablo Zurutuza eta Abi. Baina lurretarako aurkitu behar dut nahi nuke berriro ere dena ahaztu Zenbat izen bota ote ditugu, telebistako lehiaketa horietako bat zirudien Goiuri. Ez dakit zenbat talde izan diren, baina badakit 21 ez musikariei euren abesti kutxunenak zein diren kontatzeko eskatu diegula. Idazle, tuitzlari, komunikatzaile, irakasle, bertsolari, nutrizionista, argiteknikari, onartu duten guztiek beraien bizitzetan garrantzia izan duten kantak erakutsi dizkigute. Hemendik eskerrak guztiei eta eskerrak gure laborategira gerturatu zareten guztioi Euskal Herrian proiektu eta pertsona ezin interesgarri hauak ditugu eta plazer hutsa da irratsaio honen bidez, pixka bat hori guztiak ezagutzea. Liburu berrien aurkeztera etorri den idazle orori, musika tresnekin etorri den musikari bakoitzari, kafeari buruzko galderak erantzun dituzten aktore guztiei, egia erakutsi diguten zientzialariei, arte enertzetan bizi diren zirkuetako protagonistei. Eskerrik asko. Liburu ala kafea zer eros dezake Bigarren eskuko liburu hartu eskutan Eta guk amaitu dugu ikasturtea, baina gaur dute brebetaren lehen eguna Ipar Euskal Herriko ikasleek. Beraz, zorte hon, eta bide batez, babesik beroena azterketak euskaraz egiteko aukera aldarrikatzen jarraitzen dutenei. Baina nostalgiak itxutu aurretik gaurko saioa aurkeztu behar dizuegu, azkena, baina potoloa, denboraldiko azkena, inor ez da dialarritu. Andoni Mateos, gure geografo maitea, Iñaki Alonso indio espelologoak utzitako ondarea zariko da. Paula Olaz konpositorarekin hitz egingo dugu zine, telebista eta bideojokoetarako soinu bandak egin dituen emakumearekin gaurkoan, bere azkeneko lanaz hitz egingo dugu. Eta denboraldiko une gogoangarrienak aipatuko ditugu. Eta horretarako laguntza izango dugu, noski. Aizue, ekainako 30 ditu gaur eta osteguna da, ongietorri guztioi 2021-2022 denboraldi ontako, azken saiora. Azken bigarren kafea. Uda horretik behintzat. Zuekin Jaun Andreok, Amaia, Resende, Egiluz, zuekin Maitena Salinas Beiztegi, zuekin Julen Goikotxea Orbegozo, zuekin Iñaki Lasa Etura, zuekin Oiana Maritorena Genbe eta zuekin Mai Gorostiaga. Pozo. Aste guztietan zehar, gurekin izan den lantalde guztia. Ez dago gurekin gaur, baino balego bezala. Egunero hemen izan dena, gutxeginik gabe, Goiuri Ezeizarandia, arratsaldean. Pichichi! Eta hizketan ari zaizuena, baino Asensio Lurbide. Nik utxegite batzuk egin ditut, ez pentsa. Batzuk. Baina, tira, urrunetik ere jarraitu zaituztet hemen. Bigarren kafeak gaur, azkena du esan da bezala, 421 garrena, arratsaldeak 4:11 minutu izango ditu, 8 segundu barru, ekainak gaur, 30, bihar azkena ere izango du,
Eta guk gaur daukagu azken saio. Ongitorri guztioi bigarren kafera, hemen txegarazuekin urrengo 2 orduak, igaro eta oporraldi luzeari heltzeko presto. Beste urte zugabe, nork esango zuen, iraiak 12 baten, aurkituko ginela. Ta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baratzen nauten. Eta ia egunero hortxe bestaldean prest izaten den entzulea Gorka Santesteban, eta badakidanez, bulego asko maite duela kantu honekin abiatuko dugu urteko azkena. Zure Espainien uretan, zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude, utxik daude. Gorkaren maite duta segituan entzungo dugu ze gaur berezi izango da eta audio bitartez helarazi digu, baina guk ere gureak bota barko ditugu, Goiuri Ezeizarandia, zein da zure maite duta? Ai, azken maite duta. Bueno, porren aurretik, neska. Bai, baina pixka triste etorri naiz gaur, Bai. Bai? Oporrak behar ditut, hori ez dutukatuko, baina pena puntu batekin etorri naiz gaur estudiora, bai. Zer maite dudan? Begira, hainbeste gauza eta gauza aipatzen ditugu saio honetan erdiak astu egiten zaizkidala. Baina behin aipatu omenuen maite nuela behi ederrenaren txapelketa. Eta maite dut nire ingurukoek nik baino memoria hobea edukitzea, izan ere gaur gure lankidea Idoia Dabilauzkudunek esan didalako, bihar hasiko da behi ederren lehiaketa. Eta pentsatu dut, wow, ze ona, ze berriro disfrutatuko dut lehenengo aldia izango balitz bezala, lehenengo txapelketa izango balitz bezala, ze enaiz oroitzen aurrekotaz. Baina horixe. Nik maite dut Idoia Dabila bulegoan egotea, ze gaur kontatu digunean behien lehiaketa bazetorrela bueltan, eta nik esan dudanean, Goiuri, zuk lehen urtean zure favorita zein zen esan zenuen, eta aritu ginen honi buruz da. Baizean ni ez, eta eskerrak Idoia Dabila. Bulegoan zegoen esateko, bai, nik ere alaxe uste dut. Ze bestela, Goiurik ukatuko zuen, eta nik eratuko nintzen, txoratuta da bilen, atxontzarra ez dela. A ber, nik nuen sekretu hau kontatu nahi, baina hien entzulei kontatzeko unea iritsi da. Bigarren kafeko entzuleak, gauza bat, askotan aipatzen dugu gu hemen familia bat garela, baina inogoketanik elkarroko rotatzen dugu. Lotxaga bea. Bai, hau da gero... Izan zaitezken. Bai, hau da telesail bat ikusten duzu eta handik urte batzutara irakurtzen duzu, ez dakit, Friends telesaileko ez dakit nor, asarretuta daude eta elkargo rotatzen zuten, telesaila grabatzen zuten bitartean eta zu triste jartzen zara. Bueno, hori aurreztu nahi dizuet, oraintxe esan dut, ez duzue itxaron beharko jakiteko, hori dela gure errealitatea. Lotxagabe utxazara. Baina entzulei kontatzen hasi behar balin badugu, ez da oso atzera egin behar historian, Goiuri Ezeizarandiak ni gorrotatzeko, eta ni ezagutu gabe gorrotatzeko gainera. Lotxagabea. Bai, gorroto ninduen, ala aitortu zidan. Pentsa. Ez da egia. Barkatu? Ez da egia. Barkatu? Ez da egia, Inigo. Onartu egia dela, oraintxe. Ez da egia. Ez da egia. Lotxagabe hori. Kantu honekin Gorka Santestebanen maite dutaren entzun beharko dugu. Abertze daukan Gorka kontatzeko. Kaixo ekipo, kaixo. Kaixo, Gorka. Bueno, gaur bigarren kafea ikasturten dako azkena, eta nire gaurko maite duta, bi maite ditut. Ui? Bi eta gaurko maite duta, pentsatu dut audio bidez. Lehenengoa begira, Goiuri digo, ordain dela 4 urte, eman zidaten urrezko mikrofonoa.
justo kakainzonako lankide eta lagunak, nola utzi behar nuen kakainzona, opa ditu ziaten eskertzeko lana, urrezko mikrofonoa. Egon nintzen, 11 urte irratin, eta eman zieten urrezko mikrofonoa. Gaurko egun, eta pentsatu ez, maite duta, ze irratin gurun ibili naiz urte askotan, eta hori da gustukoa, eta nire plazerra da. Ikusi behar zeuten nola murgiltzen ez beste leku horretan. Eta bigarren maiteuta, zuei eskrita, mila esker, irratsaio egitatik, arratsalero, batzutan ez da izango erraza, 2 orduko irratsaio bat prestatzea eta gauzek egoten die, baina, eskertu behar dizuet bihotzez, dugun harremana eta batez ere zurekin inigo, lehen ez genuen ezagutzen eta irratia bidez, ari geha ezagutzen eta gustatzen zait kontzertu bakoitzan despedidan ematen didazu besarkada handia. Eta zuri goiuriri, musu handi bat, ondo pasau da, zuere ere asko balio dezu. Gauz askotako referentea zea eta upa. Eta talde guztiari ez, bakarrezu, Bainakiri, Maieri, Amaia Resenderi eta guzti, ondo pasatu da, disfrutatu, zuri goiure bai, zuri laizter ikusiko zaitut, naiz gunera, bizitatxo batzuk egiten, eta ondo pasatu da danak, disfrutatu, eta aurreko urtean, gogora utzi, 500 saioa daukagula. Musu handi bat, aio! Gorka besarka handi bat hemendik eta eskerrik asko, hemen aipatu digu dagoeneko negarrez hasi dela, ez zindula aguantatu, lasai. Negarra egitea gauza hona da, egin lasai, baina, asetu ere barrenak, etorriko gara bueltan, ez pentsa, gutaz hain errex libratuko zaretenik, ze iraiaren 19 izango gara bueltan. Eizunik urrezko mikrofono bat nahi dut, inbidia mandit? 11 urte behar dituzu pasa Gorka bezala. Bide batez Gorkak esan du, naiz gunetik pasako dela eta entzulea kaso hor dabil. Nola, naiz gunetik zer? Bai, zurrila etorbidean kursalaren pare-parean naizek antxe du luxuzko txoko bat, eta bertan pantaia erraldoia, olkiak eta kafea eta guzti izango dugu. Frantziako turra bihartik abuztuaren atariraino, alegia uztailaren 31araino, lehenengo 24 egunetan gizonezkoen txanda, azken 8etan emakumezkoena, baina turra kontatuko du, bai bat eta bai bestea, naiz irratiak eta antxe izango gara, etorri nahi duenak turra goza dezan, zuzeneko kontakizuna, pantaia erraldoia, hanfresko, ondartza parean, turra amaitu bezain pronto bainutxu hartzeko, beraz zatozte bihartik aurrera, normalean, etapa amaitu baino ordu terdi lehenago, 2 ordu lehenago abiatuko dugu kontakizuna, baina gogoratu bihar erlojuaren aurkako saioa Danimarkatik abiatuko dela, Kopenhagetik hain zuzen ere, eta beraz beranduago izango da, guk 5:00 abiatuko dugu, pentsatuz tadeipoga, txarazken irabazlea, helmugaratzerako arratsaldeko 7 eta 10 minutu inguru izango direla. Bestelakoetan, gu 4etarako martxan izango gara. Eta Gorka esan bezala etorri nahi duenek, ongi etorria izango da. Naiz gunera, baina gaur azken bigarren kafea egin bar dugu oraindik, eta noski azken bigarren kafea egiteko, falta zaizkigu oraindik, maite dut batzuk kontatzea. Eta gaur Goiuri eta biok hemen gabiltza, eskuz eskukoan, baina dagoeneko gure lehen kolaboratzailea, eta esango nuke bigarren kafearen familiara iritsi den azken kolaboratzailea ere badela, Andoni Mateos Kabero gurean dugulako, eta berak ere badu bere maite dut. Andoni, arratsaldeon. Eixo, arratsaldeon guztiei. Ia estrenatu gabe dago. Zema saio, hau logarrena izango duretzat? Logarrena, bai. Hori. Bai, berria da oraindik. Kafe deskafeinatua da oraindik. Baina kafea kafeinarekin hartzen dondonik. Kafeina, tope. Ojalá no me lleven los diablos cuando sepa que hay alguien que te hizo pensar. Ojalá no descubras mi... Ina zure maite dut, Andoni?
Bida, gaurko eguna nahi eta aprobetxatu netzako berezian pertsona batentzako, bere zoriontzeko, bere urte betetze eguna da, Arantxa da bea, 22 urte betetze ditu gaur, eta besti gabe, nire maite dut abeantzako dijoa, merezi dulako. Arantxa, guk ere maite zaitugu. Kantu hau zuretzat da, Arantxa. Hala ere, kantu ez da opari txarra, baino Andoni bezalako muti hori bai opari, bizitzak toparazten egin dizuena. ¿Quién va a parar este partido? ¿Quién nos quiso cruzar? Dime quién está detrás. ¿Quién ha alumbrado este camino? ¿Quién se dejó ganar? Dime quién está detrás. Ojalá sea como el lunario en el Plaza Condesa y acabemos igual. Ojalá cuando algún eco extraño nos levante 2 palmos, nos sepamos llevar. Ojalá te despiertes cada día en un lado y me anotes detrás. ¿Quién va a parar este partido? ¿Quién nos quiso cruzar? Arratsaldeko 4:22 minutu ditu arratsaldeak, esan da bezala ekainako 30, gaur bigarren kafearen denboraldiko azken saioa egiten ari gara, baina saioa abiatu ere egin behar dugu eta hortarako Andoni Mateos Kabero gurekin dugu. Andoni Mateos Kabero, badaukat zuretzako zalantza bat, zu irakaslea zara ez da? Barkatu, irakaslea zara ez da? Bai, bai. Abera ulertzen ezune? Txerda irakaslea, eso, lehenengo! Txerda, txerda! Hori da, bai, ulertu da, ez da? Ez da ulertu, tia. Ulertu da, Andoni? Bideoa etorri zaitola, Points de la Roma te extraño. Bauaz aurrera gorko saio abiatzera eta esan da bezala aurreratu dizuegu indioren inguruko, batarte, omenalditartea edo egin behar dugula gaur bigarren kafean. Eta nor da indio, nor zen indio. Segituan azalduko dizue, gure irakasleak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nik uste azkeneko saioa izan da gaurko ere bai merezi dula bere tartetxoa eta gehiago jakinda atzoko ekitaldia, atzoko eguna. Atzo amarotzen 24. antzerki astean ekitalditako bat izan zen, Gorostiaga hemengo naiz bigarren kafeko orkezle eta kide duguna, bai? Berak antolatzen du. Eta berak dela hilabete batzuk, komentatu zian merezi zuela, Iñakik bere tartetxoa, bere eguna. Auzoan gainea, bera auzotarra zan, Tolosan bizi izan azkeneko urtetan, baina bizitza guztia amarotzen pasatakoa. Eta ni behakin batea dudarik gabe batu nintzen, biak oso ados genden politein behartzala. Eta atzoko eguna hoxe izan zen, egun berezi bat, sentimendu asko, emozio asko gurutzatu ziren, kide asko bertaratu ginen bertan, beak sortutako sare handi horren parte zian pertsona asko, omenaldi oso politia intzitzaion, goizean goiz hitzaldi mai inguru estiloko bat egin zen, pertsona guztiekin bakoitzak bere esperientzia, Iñakikin eukitako esperientzia guztik komentatzen, hitz egiten, beak mugitutako guzti horri indarra ematen, eta pixkat hortik zijoan dena.
Baita oso politia izan zen, hitzaldi horren ondoren kalean indako ekitaldi txiki bat, aurresku batekin eta guztiekin, eta utzi zen Amarotzeko auzoetxeko paretean zintzilik mosketoi bat. Bai? Bere omenen betirako hor geldituko da, espero dut inorrek ez zapuztea ze hori, baina hori komentatu nahi dut, ze norbaitek ikuste alin badu, bere omenen dijua, eta oso politia izan zen. Ze politia? Bai. Eroiek ez dute kaparik lelopean jardunaldi osoa, Amarozko antzerki astearen inguruan ere aritu ginen, joan den ostiralean, baina entzuleak akaso kokatu beharko du Iñaki Alonso Indio. Nortzen Iñaki Alonso Indio? Gero galdetuko dut Andoni Mateosi nortzen berarentzat, ze ondo kontatu duzun bezala atzo norberak bere bizipenetatik kontatzen zuen nortzen Indio, baina entzuleak koka dezagun, zein da Iñaki Alonso Indio? Iñaki Alonso da netzako esploratzaile handitako bat, zautu duten bakarrenetarikoa, autodidakta 100%, bere kaxa inungo espezialidadi gabe, profesionala izan gabeia, afizio asko zitun, denak lotuta ingurumena, kobazulo mundua, eta horrelako gaiak, mendia, eta horrelako kontu guztik. Eta zan pertsona bat, beti bigarren plano baten, etzun nahi inoiz protagonismo bat eraman, etzun nahi inoiz bere izena azaltzea edabidetan eta inongo momentutan, baino zeukan botere bat jende asko bere inguruan batzeko, konexioiek sortzeko jende desberdinekin, espezialidade edo ambito desberdinetako jendeekin, eta horren ingurun sortzeko proiektuak, ekimenak, dena naturan alde, baino helburu pedagogiko batzukin. Divulgaziorako bideratuta, eta batez jende gazteantzako, ikastolentzako, eta hori guztia. Bere lehia beti izan da, administrazioekin pixkat lehia horretan ibiltzea ez, interesak beti daude, eta ez da erresa batzutan, proiektu mota batzuk aurrera ematea. Baina, beak bere neurrian altzun guztia egin zuen. Eta azpimarratzekoa da, adibidez, eukidun kontaktu handi bat talde desberdinekin Euskal Herri mailan. Adibide jartzegatikan Monte Solidarios Gasteizeko talde bada, mendira jendea mobiliade gutxitu daukanekin edo ez dunak ikusten mendira juteko aukerak ematen dien talde bada, Asia Erruedas estiloko batekin, makil batzukin, Aitor Bentureira Ojaraska taldea, mitologiari lotutako oso aditua Tolosa Arrabera marotzen bizi da, baita ere berarekin konexio oso handia zeukan, Amaiago Bilar, Astiz, Mendukiloko kobazulotako koordinatzailea, Lurrazpiko historia guzti eta beti bera hor dabil, Amarozko mendi elkartea, dudik gabe, hortikan hasi izan Iñaki, hor hasi izan beha bere proiektu honi martxa ematen, azkenen bukatu zula izaten Akerbeltz Espeleo kultura taldea, 2019 gutxi gora bera sortu zula, eta ni hor gurutzatzen naiz behakin lehenengo aldiz bizitzan, nik sare sozialetan behar jarraitzen nion, asko gustatzen zitzaitelako, behak igotzen zituen gauzak, dena egitezun guztia, Facebookera, edo be web horrira publikatzen zuen, eta ni beti kurioso eta olako gaietan gustatzen zitzaiten ez, jarraitu iten nion. Eta 2019 behakin kontaktatzea lortu nuen, eta nik uste historia, berea eta nire historia horrazten dela. Pixkanaka sartzen eta taldean parte izaten. Biztanle bat besterik ez duena, itxasoa ulertu zai horren dago arte. Aipatu bezala Iñaki Alonsoren ibilbidean, jardunean, Indioren zuk aipatu dituzun ez derak ere naturarekin lotu xamar dauden esparroietan guztietan, zertxo baite murgildu gaitezke, Andoni, eta uste dut badagoela hor azpimarratzeko. Uste dut ekitaldira atzo Arantzadiko, Euskal Herriko Unibertsitateko eta bestein bat erakundetako jendeare hurbildu zela. Berak zuzenean erakunde edo instituzio hauen parte izan ez, baina elkarlan asko izan zituen ez hortik garatago, eta horitakoak ere izan ziren ez da. Bai, batzuk ezin izan zuten gertuatu azkenen astean zehar lan kontukin zaila da, olako egun baten jendei elkartzea.
baina presente izan zian, urtea jungabe Asier Hilario geologo bat Tolosarrak ezin izan zuen bertaratu, baina testu oso polit bat idatzi zuen, Maiek irakurri zuen testu hori, orduan, azkene jendea bertan ez bazione oso presente zeon, eta esan dezuna, Iñakik zeukan konexio oso handia instituzio handiekin, beak bere ezerren truke lortzezun jendeekin kontaktatu eta beak lan batin, azkenen, diru iturri gabe hila, baina edatzeko helburuekin, proiektuk aurrera emateko helburukin EHUn izan daiteke paleontologia edo arkeologia gaiak arantzadikin, hor azpimarratzeko Jesus Tapia arkeologoa edo Manu Zeberio, bazien persona batzuk, oso azpimarratzeko dela hori guztia, etzala bakarrik pertsona individualki itezun gauza, baizik eta beti sare baten ingurauta zeola, sare potolo baten ingurun. Bere gai azpimarragarrienei heldu beharko bagenio, akaso agertzen den lehenengotakoa espeleologia da, Andoni. Espeleologotzat behintzat askok gogoratuko dute, Iñaki Alonso indio ez da. Hoi da, azkenen taldean izena ez, espeleologia eta kultura taldea. Bea nik uste bere astapenak espeleologia ingurun hasi ziala, oargi taldeko uste sozioare bazala, oargi soziadekoa, orduan, oargiko mundu horretan eskalada dala, mendia dala, hortan sartuta zion. Orduan, nik beti esaten nion behai, aditua zea espeleologian, ez zeon gustatzen. Beak etzun nahi aditu hitzabi entzun, beak etzun nahi lotu aditu eta ezer. Badakit oso ondo, baina ez naiz ezer. Askotan autodidaktismoak edo autodidaktizateak sortzen ditu horrelako konplexuak ere ez du nahi nire burua aditutzat, profesionaltzat, ez da gizertzat hartzea, nahiz eta askotan bideo horretan norberak ikasten duen, onartu nahi ez duen, aditu maila horretan ikasteko lain, ez da? Bai, eta esan detena, beak etzu nahi protagonismo jeuki, orduan, beti delegatu itxezun, ez? Nik ingo dut, baino ez den nahi aurpegia eman, eta nire izena ez bada azaltzen berdin da. Taldean izena behintzat azaldu dadila, taldea talde bat gea, persona desberdina gea. Eta gaur egun taldeen mundu espeleologiko horri jarraipen pixkat eman nahi diguna. Ez espeleologia alderdi, kirol alderdi horri, baizik eta zientzia bezala, divulgazio bezala, tiratzen duen beste kide batzuk gehiatzea momentu enten, da Jon Aldaia Ondarribikoa da, ni nire kasun, Jesus Tapia Arantzadiko arkeologoa baita ere taldeko kide da, eta, bere legatu horri, bere ondare horri jarraipen bat emateko asmotan, bertan lan egin nahi dugu. Beak beti nahi dizun balotu, ez? Alderdi, kirol alderdi hori mantendu bai, baino bazekin altziela gauza gehiago aportatu. Kirola iteaz aparte, koazolota oso jende gutxi sartzea. Hortaz, sartzen dan horrek albalin badu aportatu zientziara edo hezkuntzara, are hobeto sortuko dana. Eta Iñakik hortan, ekarpen oso hondeak intzitun. Oinentzungo duzu nau. Ekarpen horien arten adibidez, espezialidade pilo bat, ez? Gia hori bukatzeian pilo bat, arkeologia, paleontologia, geologia, hidrogeologia, bioespeleologia, azkenen daudea dar pilo bat, koazulo mundun sartzen dienak. Eta esan detena, arantzadekin lotura handia zeukan arkeologia gaietan, aztarnategi arkeologiko pilo bat daude koazulotan, eta beak batez ere jarrizun begirada Tolosa aldean, eta batez ere Araxes aranan. Dala Amarotzetikan, gora, Nafarroa Lekunberria bide dagoen... Hori da, Araxes non jaiotzen da? Betelutik aurrea xo. Hori da, hori nik goratzen dute jaiotze puntu hori non dagoen bai. Beraz, bai, Gipuzkoa eta Naparroaren arteko konexio zaharrenetako bat, eta Naparrorako bide hartan, horre gainditzen ditu ez, Txarama ingurua, Altzo Azpia edo dei genizaiokena, Lizartza, eta handik barrenaia, Arribe, Ataiu eta... Araitz, Betelu, hori guztia, Maiope guztia, eta beak hor nik uste behar maite minditzera toki hortaz, nahi maite mindu dozian gero, behar zauduta gero, behi esker, nik nire gradua maieroko lana, nire masterra maieroko lana, gero horren ondoren atenan un artikulua Araxesen ingurun indet. Baina eske izan zen, behi ezautu aurretik nik Araxes neukan, etxe ondon, Amarotzeko etxe ondon, baina behi ezautu ondoren, izan zen, zerbait piztu zian nahi.
Eta horregatik dioten kariñoa Iñakiri, nei aldatu aratzin ditelako pertsona bezala. Pertsona egunerokotasunen bezala, baina baita ere alderdi zientifiko hortan eta divulgazio hortan. Eta horretik esaten dut. Beak Araxesen ordu asko sartu ditu, horri esker gauza asko aurkitu dira, arkeologia ingurun, paleontologia ingurun, bioespeleologia ingurun, bioespeleologia esaten dut, koazulo barrun aurkitu daiteken fauna. Troglobio fauna hitzaio, baita ere xagusarrak sartzen dira, oso jende gutxik ikertzen du hoi, baino Iñakik bazeukan pazientzia hoi, bitxitoiek hartu, potetan sartu, espezialistei eraman, askotan, kasu batzutan, espezie berrik sortzezian koazulo baten espezie badago, ondoko koazulon espezie desberdin badago. Eta gertu daude, olako berezitasunak, hortaz. Kriston lan egin du. Eta errekonozimendu oso gutxi eduki du bea bertan egondan bitarten lanen. Eta hoi da pena. Hoi da nahi duguna pixkat aldarrikatu hain hemendik aurrea. Bere jardun profesionala hori izan da? Edo beste jardun batutan aritu da? Ez. Beraz, haren denbora librean eskaini dio guzti horri pasio guztia. Bai, mendira jun, sasi artetaik sartu, eta ikuste balin bazun kareharria ere muan duen kareharritan normalen koazulok irikitzen dian, eta olako sistemak olako tokitan ateatzen dian, ikuste bazun toki bat potentzialtasun batekin, bere ustetan behintzat, ara jutezan, eta bueltatze balin bazan dena odolez, eta igual zaion. Beak hor disfruta bitezun. Eta horrek nik uste transmititzen dula pixka bat, pilo bat, bere nortasuna oso jende gutxik aldula nik uste hoien azkenen. Hainbeste eskaini ezer bueltan ematen ez dizun, edo ustez ezer bueltan ematen ez dizun horri, ez da? Ze ona, Araxesen kobazuloetan lan ikaragarri egin zuen, jaki geografiako klasetan aritu garen oraintxe aipatu dugun Aparroan jaio eta Gipuzkoan Barrena Tolosaren iritsi, hori ibaiarekin bat egin, eta Araxesek itsasoan Orion bertan bukatuko luke bere bidea, baina Iñakik erreka izan eta ibai izan aurretik, ibai adar hori den bitartean aztertu zuen, eta bidorretan ikerketa ikaragarriak egin zituen, kobazuloen katalogazioa, arkeologia, ikerketa proiektuak, Jesus Tapiarekin elkarlanean, eta baita da aipatu duzu ez, bioespeleologia, hor agertzen da hitz bat hemen, Goiuri oso interesgarria, troglobiofauna, tamen Amaiago Bilarrekin izan zuen elkarlana. Dilatazio ritmikoa, troglobiofauna... Goiurien bigarren kaferako iztegirako. Aipatu, lurrazpian aurkitzen da fauna normalen oso berezi izaten da, bizidia toki baten nun ez dan argirik sartzen, ez dan ia vegetaziorik sortzen, daude iuntasun batean, ezetasun batean, baina hortxe badago bizitza. Ematen du ez dela ezerri ongoan koazulo barruan, badago bizitza, eta horrek dibertsitate biologikorako Jesukriston garrantzia dauka. Xagusarren bizitza ere bai bertan barrun eta horiek babestea oso garrantzitsua da. Askotan ze gertatzen da, koazulok turistifikatzen dianen, jende asko sartzen danen, fauna hori nahi gabe, ez dezulako ikusten, oso txikia da, zapaldu egiten duzu, akatu egiten dituzu, eta aldi beren xagusarrak baita ere usatu egiten dituzu. Orduan, horrekin pixkat, tirabira horrekin behare pixkat kezkatzen zen, ez? Ze puntutaino izan behar duten ezagunak horrelako tokiak. Gauza da, toki horiek ezagutu egin behar dira, ikertu egin behar dira, eta sozializatu egin behar dira, baina gero ondo pentsatu behar dugun nola nahi dugun gestionatu horrelako tokiak. Eta hortaz, nire ustez, biak baita ere hezkuntza aldetikan, kobazulon ingurun hezkuntzan lan handia egintzun. Adibidez ikastetxe ume txikiri, mendikute tontorrazpian, kokatzen den kobazulo batera irteratxon bat egintzun, ume txikikin, ja kobazuloi nahikoa zapalduta dago, nahikoa esplotatuta dago, orduan bada toki bandun, ja nahi gehiago ezin dugu okertu. Eta oso interesgarria iruditzen zait, umeire bai, kalerateatzea, mendirateatzea, eta ez bakarrik ikasgela barruan pantaila bat ibai da zertan kobazulo bat erakustea. Baizik eta benetan ikustea zertan kobazulo bat, ikutu, zaindu, esploratu, irrista batin lurrera eroi berriro altxa, venga, igual da, buruan kaskarreko bat hartu, paretan kontra, berdin du, segi. Bai, eta beak fiskat filosofia hori zeukan. Nire ustez, bere seme-alabai hori transmititu die, koinziditu dut irtera baten, obitan bere seme-zaharrenarekin, eta bere sasoi berdina zeuken. Eta hori polita da baita ere goatzea. Bazion hor kontzientziazio puntu bat ere beregan, zaborraren kudeaketarekin, garbiketa
auzolan 1000 antolatuko zituen, eta pixkat zabor pilaketen salaketak eta garbiketak eta bestelakoak ere gauzatu zituen urtetan, ez? Bai, ongeana komentatzen Araxixen, ez da? Araxixen, ez da bide bat oso erabilia dana kotxez edo eta oinez, ia ezintza ibili, lizartzatik aurreago oso zaila da hortako. Orduan, jendeak ze aprobetxatzen du, edo etxe bizitzetan oborra egiten dituztenen, eta zakuk zaborrez bete, erreka hartzera joan, bota, eta ez dizu inorrek ikusi. Bueno, holako kasu pare bat, azkeneko 3 urte hauetan ikusi genitun bai Iñakiketan bai nik, eta erabili deu, basalatzeko, azkenen errekara zabor guzti hori botatzea, ez da, gaur egungo kontzientzian ez dut ulertzen nik behintzat. Badaude zabortegiak, eta horretarako erabili behar dira. Kasu honetan, hortan jarduntzun Iñakik, salatzen, ertzaintzara jo, edo Nafarroko foru polizira jun, eta salaketa jarri, eta hori guztia. Hortaz, ingurumenagri lotuta, ez bakarrik karstako azuloa eta arkeologia, baizik eta ingurumena eta ingurumen hezkuntzari lotuta, ekarpen oso politiak intzitun. Berdinako azulon botatzen dan zaborrarekin. Horro dago adibide bat, Olatzazpiko koba Alkizan, orain dela gutxi, udaran, bera joan aurretikan, bertan egontzan auzolanean lanen, Jesus Tapiarekin batera, eta hor zegoen zabor kantitatea zen ikeragarria, tonak eta tonak eta tonak zaborra. Eta auzolanean, Jesus Tapiarekin batera eta berak, lortu zuten koazulo hori guztia garbitzea, eta hori ere azpimarratu behar da, zeinek muixu truk, ez du egiten, ez dakit nola esan. Eta ez dakit, nik horrelako gauzak egia esan goatzea nik uste garrantzitsua da, esan azpimarratu behar dian gauza batzuk diela. Escribir poemas inmortales sobre amores complicados, que saben de cosquillas, que saben de boleros, que saben de desnudos y de darlo todo, que no es más que lo opuesto, las manos y la lengua. Beste hartaz bati heldu beharko bagenio, natura, kultura ondarearen babesa, sozializazioa, hor agertzen dira bai, Araxe Saran hori, baina artik garatago Uzturren, Kartzan, aurrekoan uste dut aipatu den, nola karstaren inguruko ikerketak eta nola egin zituzten, aztarnategi arkeologikoak, mendibideak asko dira jorratu dituen bideak, nola esatearen? Pilo bat. Eta kurioso da nik da, 2019 ezautu nun, eta 2022 gaude, oso urte gutxi dira berez, eta behakin konpartitu ditut kriston gauza pila. Eta ez nitzan egoten astean egunero behakin. Astean behin, bi astez behin, baina egiten dituenen gauzak asko aprobetxu asko atatze ditzaion. Eta horregatikan natura, kultura ondarearen babesa, sozializazioa, bueltaka gabiltza gai berdinekin ez, ikertzez aparte, sozializatu egin behartzen, behi asko gustatzen ditzaion, egiten zuen guztia publikatzea eta jendeak ikustea zer dagoen eta zer egin dezakegun. Eta hor, egun ikusten aipatu genula Uzturreko putzun inguruan, beak aurkitu zitula bere garaien, udaletxekin kontaktun jarri izan, beak intzun lehenengo garbiketa lan hori, pista irikizun bertara iristeko, hortaz, hori nik uste gaur egun jakin da Tolosan zezaguna dan putzuk eta Tolosa zarata gore, bai, jendeak ezautzen dula, kontuntan hartu behar dan gauza da. Ezaguna da, baina badakizu zer gertatu zitzaidan, joan nintzen itxialdian, utzi zigutenean ondoko herrira joaten, eta horrelako gauzaia hor muga horiek gainditzen joan ginenean, ni itxialdi garaian zizurkinen bizi nintzen, eta nire gurasoak Tolosan, orduan pasan nituen hilabete pare bat Tolosara etorri gabe, gurasoak ikusi gabe, eta etorri nintzenean, joan nintzen aitarekin, Uzturreko putzuetara, eta argazki bat jarri nun sareetan, eta jende askok, Tolosako jende askok idatzi zidan, ea hori... Nuntzegon, eta... Irineotan altzau da. Bai, konfinamendu hautsi zenuela. Hori da, hori ez da Tolosa, Eta orduan lagunekin komentatzen, ez hau hemen dago, eta badakit geroz eta ezagunagoak direla, baina oraindik badago jendea ez duna ezagutzen, eta pena bada, ze oso txoko polita da. Baina neurrian ezagutzea ere komendira. Bai. Hoi da lehen esan detena, ez? Leno, muga zezaia denez. Muga, bai. Estriminiz jarraitzen gaituzten irakusten ari gara, eta egia da, badela leku bat, ezagutzen ezkenuen ontzako sineska izazena. Duela, zenbat urte dira Iñakik hau deskubritu eta garbitzen hasi zela? Igual 2018... Horregatik, duela 10 urte, esango dute, edo zein Tolosarri horrako argazki batzuk erakutsi, edo Tolosaldea, Gipuzkoan inkluso zebilen horbaitentzat, hau bera Euskal Herriko paisaian eta Gipuzkoan egon zitekenik pentsatzea kosta ingo litzeguke.
eta bertara joan, eta ura fuerte xamar datorrenean, ur jauzi horrek hartzen du, beste latitude batzutako ur jauzi baten itxura, gero putzu egin historia osondo zein den, Andoni, hor piztinan batzuk badaude, gizakiek egindakoak izango dira. Bai, daude, uste dela bi ez, bat borobia eta bestea hola karratu xegoa, bata bestea, ura pasatzen da batetik bestea. Hor pixka gora xego dago miserikordia zarra, bai, bere garaian, gaixotasun, pixka larriak zituzten biztanleak ez dakidan, 19 mendea ez nau ziur, 19 seguru baietz. Mende horretan, bertara ematen zituzten, herritik kanpo, jendea eskutsatzeko, bazpare, mendira puntara, mendira ez da ia inorrioko, bertan zituzten, eta bertan bizi ziren, eta putzuietara eramaten zituzten, hau da, putzuak garai horretakoak dira, 19 mendea gutxi gora bera, eramaten zituzten putzuietara, ematen dunez, putzuietako uretan sartuta, sendatzeko aukera, purifikazioa, eta han bainu hotzak, protokolo batzuk zituzten, sartu atero, egunean ez dakizen bat aldiz, orduan pixkat historia ordutik handator. Seguruna urjauzia eta txoko hori lehenagotik ezagunare izango zala, bapatean entzuten bilatuko. Ez, eta itxiko zan garaien baten, eta... Bai, historia hori, gaur egun ikusi dezakegun hori, hortik handator, bai. Karstak berriz eramaten gaitu, hemendik urrunago, beste inguru batzuetara, ez da? Bai, berez Euskal Herriko arroka esanguratsunetariko bat da, ez, karsta, eta karstan inguruan sortzen da karst sistema, kobazulo sistema, uraren infiltrazio eta iturburuetako pixkat. Ura biltzen dan toki esanguratsunetarikoa da, toki gehiotan ere biltzen da ura eta hori guztia, baina Euskal Herrian nahiko presentzia handia dauka karstak. Araxesek, adibidez, badauzka esparru karstiko oso potenteak, oso politiak, eta horregatik karsta geologikoki, karsta uraren aldetikan oso baliotsua da. Karsta izango litzateke fenomeno geologiko bat, edo munduko leku gehiagotan badago, ez? Mota bat izango litzateke. Kareharria da, karsta, arroka mota da kareharria. Dala, ez dakit behin aipatu nunez, hemengo arroka grisau, etxe bizitzak altxatzeko eta egiten dian arroka grisau, hemen kolore grisoi dauka, tokietzen zuriskagoa, da arroka gogorra, baina urarekin disolbatzen dezun momentuan, azkar disolbatzen da, oso errex. Reakzio kimiko bat sortzen da, nun desagin egiten da. Horregatik sortzen dira kobazuloak, kareharria handien barruan, lurrazpian. Horregatik urarekin oso lotuta dago. Eta Iñakik ze preokupazio zeukan gure iturburuak, gu bertatik ura edate degun tokioiek ez dia zaintzen. Horren inguruko basoak ez dia zaintzen. Hortaz, bertan infiltratzen den ur guztia ez, euri ur guztia xurgatzen du lurrak, ez balin bada behar bezala xurgatzen, edo kutsatze balin bada, edo ez balin bada zaintzen, edo esplotatze balin bada, edo zein arrazoiengatik, gure etxeetara iristen den ura edo kalitatea txartuko du, edo gutxitu egingo da hemendikan denbora batera. Hortaz, horri ere garrantzia handia ematen zion. Egia da dela gai bat zailagoa aktuatzeko, ez dialako gauza oso zientifikoak, oso Euskal Herriko Unibertsitate mailan egiten dian ikerketa mota batzu dira, baina hortan ere murgildu zen. Eta murgildu zen, adibidez, ikerketak egiten, kobazulo batzutako ur sistemak kalkulatzea ean nun ateatzen diren. Hortako erabiltzen dira ura tindatzen dute, kolore berezi batekin, berdeska batekin, eta etxoiten dituztegun batzuk ea ur hori zeiturburutan ateratzen den. Orduan jakin dezakezu nola dagoin eginda konexioa lurrazpian. Adibidez, botatzen duzu uzturren ez dakit nola esan, helduain aldera ematen duen magal batea, eta batean ura ateratzen zaizu amasan, eta esaten duzu, nola da posible, mendian beste aldean gaude, ez da? Olako ikerketak egiten dira, eta Iñakik olakoetan parte hartu du baita ere.
Lehen aipatu ditugu, aztarnategi arkeologikoak, Kobazulo barruan eta, aire zabalean ere egiten diren batzuk, hemen trikuarriak, erdiarako egiturak, horre, Kobazulo barrutakoak akaso lehen aipatu ditugu, baina Kobazulo kanpoan ere aire librean alako ikerketak egin zituen Iñakik. Bai, azkeneko urtetan abilezia handi hartu zion ordenagailu bidez LIDAR izena duen programa bat da Google Maps irikitzen duen bezala, satelite irudia ikusten duen, LIDAR da kapa berezi bat, non ikusten duen lurrazaleko lehenengo kapan azpitik dauden formak. Hau da, kentzen du kobertura vegetal, hau da, landaretza guztia deusestatzen du, herria bera, herriko eraikinak eta dena deusestatzen du, eta ikusi dezakezu lurrazal azpian dauden formak. Ordun, forma horien arabera aldezu jakin, toki horretan ze egiturak ezkutatzen den. Adibidez, ordun, Iñakik Gaztelua biden dagoen txoko batean, lidarran bidez, topatuzun, hola, borobildua zan zirkunferentzia moduko bat. Arantzadikokin kontaktuan jarri izan arkeologokin, eta bai estatu zuten, bertan, 12-13 mendeko, inkluso igual 14 mendeko, dorre estiloko bat egon zitekela bertan, Mahala baserriaren ondoan. Hor bada historia bat, Malako baserria, erdiaroan, sua eman ziela, Nafar eta Gipuzkoarren, Gaztela eta Nafarroaren arteko mugatik gertu zegoen toki bat zan, liskarra handiko toki bat, eta badirudi bertan, egon zitekeela egitura hori. Eta horrelako gauza gehiago, trikuarriekin, eta beste egitura batzukin. Saltxeroa zan, adar desberdinekin. Mendibideak, karelabeak, meategiak, denetatik. Bai, eta mendibideekin, lehen aipatu duten Monte Solidarios elkarte horrekin, oso gauza polita da, udan, lehen urteko udan, parte hartu genuen, Lizartzako irteera bat egin genuen, eta esperientzioi egin ziguten, ez? Begiak tapatu zizkiguten, beste bati esan ziren. Zuk pentsatu zela, gerritik bera ez dakazula mugikortasunik. Orduan, sila baten jartzen zaitue, eta begi tapauta alima zaude, barra bati helduta persona bat zure aurrean beste bat zure atzean, eta igo ginen Axurdarioko tontorrera, goran dagoela trikuarri bat. Eta karo, begi tapatuta, filatu behartzea zure aurrekoaz eta zure atzekoaz, eta gidatu hartzaituen menditik, irristatu zaitezke, hori guztia. Orduan, hor pizten dira, nik uste zentzu guztiak, 5 zentzuak. Ukimena, usaimena, dena. Eta esperientzioi nik ez dut inoiz bizitu. Monte Solidarios elkarteak olako aktibitateak egiten ditu, Iñakik berarekin kontaktuan jarri izan, mendibidez aparte lurrazpian lehenengo aldiz sartu zian Iñakiri esker, mendukiloko Kobazuloan, Amaia Gobiarrekin batera, eta orduan, ematen naizea aukera, ia pentsatzen duenak bere etxetikan ezin dula moitu, aldula hauek igo dira, usteet, okerrez banago, teide mendira. Igo dira. Hau da, ikeragarria iruditzen zait, ez? Zenbat aukera alditzuzun eman, eta horiek ere ia muixutruk egiten duten lana ba. Eta kontutan hartu behar dan gauza bada. Horako konexioai indar gehiago eman bartzaie, eta baita ere egiten dituzte kursilloak, eta umei erakustaldiak egiten dizkiete ikastetxeetan, hortaz, oso polita da, ustez oso gauza polita da. Mai Gorostiagak kontatu zen, pasaden ostiralean, nola gero laguntza hori hueltan etorri zitzaion, Monte Solidariosekoek eraman zutenean, lagundu zutenean, indio uzturreko putzuetara okerrez banago joaten aulki berezi horrekin. Hoi da. Ja, beak orduako ezautze zituen, udara hortan ezautu ginen, eta karo, Iñakiri etorri zitzaion suerte txarreko kasu horrengatik, hor ikusizun beak aukera nahizula berriro jun bere txoko preziatua. Nik uste bere Araxisen ondoren, bere bigarren txoko preziatua uzturre azpiko ere izala, eta sorte horrekin, sorte txar on horrekin, igotzeko aukera ukizuen, baina nik uste oso, bentzako oso unkigarria izan zan baita ere familiarentzako. Bai. Udazkenean orbera eta neguan eskurrak asfaldi utzi gintuen eta hoxe, bueltak aigea ia kontu berdinakin, ez? Iñakiren perfil hori nolakoa zan, azpimarratzen eta guztia, eta nik uste amaiera mateko ondorio politia dela
azpimarratzea nola persona batek, nola zilean elkarrizketa ez, nola persona bakar batek musutruk, esango nuke, alditun olako proiektuak aurrera eraman, zenbat influentzia sortu ditzaken, eta eozeinek ez du lortzen, jun ondoren, atzo bezalako ekitalde bat berarentzako zuzentzea, hainbeste persona gertuatzea bertara, hainbeste emozio, hainbeste esperientzia desberdin, persona bakoitzak bere esperientzia desberdina partekatzezun, eta horri eutsi nahi diotez, bere perfilari, baina baita ere beak muitu duen guztiari, eta zenbat ate irikita utzi dizkigun, hori da polita. Utzi dizkigu ate ireki pila bat, persona desberdinekin kontaktuan jarraitu alizateko, proiektuak aurrera jarraitu alizateko, desberdinak, eta horri eutsi behar diogu, guk Arkerbeltz espeleo taldeko kide geanak bintzat, helburu horrekin jarraituko dugu aurrera, eta horri utzi behar digu azkenen oso garrantzitsua da, beke egin duna. Albora glamorrak gezorraren egiak eta Egia esan, ikaragarria da guk ere nik genuen Iñaki ezagutu, eta Mai Gorostiagari esker, da zuri esker, eta orain haren legatua zertxo baite gurera ekartzen saiatzen ari zareten hori esker, deskubritu dugu, gure ez dakit, ze alorretan koka dezakegun, baina ia alorre guztietan gure gizarteak izan duen pertsona emankor, langile esku zabal eta ongiaren borrokatzaile sutsu horietako bat. Eta egia esan, plazerra da jakitea horrelako jendea ondala eta horrelako jendeak utzitako bidei ere jarraitzen duzuela bestek ere lanetik, eta egia esan sentsazioa bai da ez Andoni asko ere intzuela Iñaki Alonso Indiok, eta ere indako uzta horre guztia jarraitzen duela elikatzen, ark sortu zituen bideak, ark sortu zituen mundu ikuskerak, lan egiteko moduak, auzolanak, elkarlanak, taldelanak, eta hori behintzat geratuko zaigula ez. Bai, eta horri heldu behar digu ez, eta horri garrantzia eman. Zehazten uste bali madezu bolako gauza bat, nahi gabere aztuko zea, eta hor utziko duzu, eta azkenen ez dio inorrek tirako horri. Esan dezuna, bere guztai ura botatzen jarraituko dieu, landarek gora eta gora indezaten, eta geroz eta adar gehiago sortu, geroz eta pertsona gehiago batzeko, horren gonbitare botatzen dut, oso gutxi gehiata, ontan ibiltzeianak, eta merezidura oso aberasgarria dalako bakoitzentzako. Andoni Mateos Cabero, plazar bat zu gurean izatea, gure tren honen azken fitxak eta aurtoko dugu denboraldionetan, baina irailaren 3. aste horretan, berriro abiatuko garen horretan, izango dugu elkarren berri, eta jarraituko dugu zurekin, Indiok eraikitako eta ereindako bide hauek, eta beste hainbat jorratzen, eta gure entzuleekin, hainbat irakaspen elkarbanatzen. Bueltan izango naiz bai hementxe. Eskerrik asko Andoni, izan ondo. Zuei. Agur. 6 urteren garaitezina kantuarekin bagoaz arratsaldeko 5 bidean, azken bigarren kafea du denboraldiak, eta segituan Paula Olaz musika konposatzailearekin aritu behar du, hain zuzen ere, asteburu hontan badatorrelako. Beste zinema zuzendari euskaldun baten Marga Gutierrezen Amadas filmaren estreinaldia. Eltzen zaren bitartean kale arroza hauek gureak izan ziren etorkinak ginean etorkizun bilan sentitu genuen mundu aldatzeko gai ginela iluntasunez
Borobiltzeko berriz, ezentzunarena sekula egingo ez diogun pilulagilea, Oier Etxebarria eta Energia Aholkuak. Gelditu makinak saioaren 33. atala ate joka dator eta bizkarra ematea ez da aukera bat. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Tienen rueditas de atrás ya para cambiar cuanto antes, ¿vale? Vale. Tiene dibujo, pero está la goma ya agrietada. Mierda. Perdona. Opciona cambie las ruedas traseras. Eso me lo dice a mí también. Sí. Que cambie las ruedas traseras. Sí, vale. Ya bastante cuarteadas, que ya 3 años, ¿vale? Entonces no me va a pasar la ITV. No sé qué va a poner el compañero. Dile que me ponga que sí. Abajo ya está, ¿eh? Tú dile que me ponga que sí. Entzuten ari garena, Amadasen trailer ofiziala da, El Buen Sitio ekoitzia, Kozenpe Nafarraren laguntzarekin eta Golen Bilbaon ikusial izango dena. Jokin Paskualen Zuribeltzeko argazki zaindu eta fin luziontarako Paula Olaze konposatu eta Alos Kuartetek interpretatu duen soinu banda ezin ederragoarekin. O integras esa violencia o te, no sé. Marga Gutierrez Diez zuzendari Nafarraren fin luze dokumentalau ostiralean, uztailaren batean bihar alegia. Estreinatuko da Euskadiko zinema aretoetan, Ismailia International Film Festivalen, dokumental eta film laburretan espezializatatuko lehen jaialdi arabiarraren, nazioarteko saria jaso ondoren, eta Madriden eta Iruñan ere, proiektatu ondoren, dagoeneko proiektatu baita. Egun bat lehenago, gaur bertan, ostegunan emanaldi berezi bat antolatu dute Bilboko Golem Alondigan, arratsaldeko 7:00, prentsarentzat, pase berezi hori izan dute, eta dagoeneko poliki ari dira gozatzen lehenengo kritika eta lehenengo ondorioak. Indarkeria jasaten duten, desgaitasuna duten 4 emakume protagonista dituen pelikula da, gainditze eta erresistentzia historioa. Sanda bezala bihar, bihartik aurrera hainbat eta hainbat euskal zinemetan ere ikusgai izango dena, eta bihar Bilboko Golem Alondiga zinemetan estreinatuko dena. Hain zuzen ere pelikula honek jorratzen dituen indarkeriazko 4 istorioetako bat, Ema Larretak antzesten duena euskal herrian gertatzen da gainera. Eta entzuten ari garen kantua, Mujeres de Agua dagoeneko plataforma digitaletan, Spotifyen eta bestelakoetan, entzungai dagoen Ama das pelikularen, soinu banda originalaren, kantua da Mujeres de Agua pieza honekin abiatzen da, dagoeneko disko moduraren entzun daiteken soinu banda hau, eta bere sortzailea, Paula Olaz, kompositorea ondia telefonaren bestaldean dugu. Paula, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, plazerra, zakine batea. Plazerra gurea, pentsa, nolakoak diren gauzak, gure saioa Tolosatik egiten dugu, eta gure laborategira duela gutxi, bizilagun batek ekarri zituen instrumentu pila, Paula, eta hoien artean biolin bat zaharra, hainbesteko ez jakintasuna edo beldurra genuen, zen musika instrumentu batzuk ezagutzen ditu, biolinetan, Xabi Zeberi hori galdetu geniola, izu Xabi, egin buelta bat hemendik, ez ote dugun ikaragarri ona den biolin bat botako. Davidov Merini biolina galduta dagoena. Eta atzo bertan Xabi Zeberi etorri zen, eta orduantxe kontatu zen, pelikula odanik, izu, harremanetan gara, eta Paula Olazekin egongo gara bihar, eta haze soinu banda egin duen Paulak, eta guk grabatu dugu, baina haze lan ederra egin duen, eta dagoeneko baldintzauta den gaur goizean entzun dugu soinu banda hau disko modura, esan da bezala, ze pelikularako soinu banda egin duzu, Paula, baina musika guztia ere badago, entzungai dagoeneko pelikulatik aratago, ez da? Bai, hori da.
Bueno, Margak nahizuna zen musikarekin, pixkat, esaten ez den guzti hori kontatzea. Asko kontatzen da, eta, bueno, pertsonaiek, egia esan, nahiko bihurtzen dira, pertsonaiak. Baina, karo, musikarekin eta musikari eman nahizion garrantzi hori dela eta, gero pentsatu genuen, polita izango zela, guzti hori partekatzea, Eta, bueno, sello diskografiko oso famatu batekin egin genuen lan, Quartet Records dena, soinu bandak, soinu band internazionalak hartzen dituenak, eta oso pozik, egia da, musikalki lantzen bidela pertsonaiak eta beraien emozioak, Eta orain entzuterakoa, adibidez, Emmaren abestia, edo pieza, edo pili dena, niri etortzen zait burura, nolako karakterra landu zuten, filman, eta polita izan da, bai. Aizu, aipatu duzu, ze lan suposatu duen, pertsonaia horietan edo pelikulan kontatzen ez dena musikaren bitartez kontatzea, askotan hori konposatzaile batentzat bada luxu bat ere ez, ze beti ez da musika pisu narratibo horretan hainbeste murgiltzea uzten, zuzendariak batzuetan nahiago du karakter gehiegi inprimatuko ez duen zerbait, edo momentu batzuetan bai, eta esango nuke kontatzen diguzunagatik Amadasen eta gaiaren sakontasunagatik musikarekin izan duzula askatasun handia gauza asko kontatzeko, ez? Justo zuk esan duzuna, hola izan da, ez du batzutan hainbeste zorte honez, eta kaso honetan, gainera bakizue, luze metraia dokumental hau txuri beltzean dagola, ez? Eta saiatu zela Marga oso fidelizaten, beraiek transmititzen duten guzti hori kontatzera, ez? Eta orduan, karo, musikarekin lan egiten dugunean normalean, oso erraza da emozioak sortzea nahi gabe, ez? Musika sartzen denean pelikula batean, mundu psikologikoa eta emozionala, batean, etortzen da horre justo al frente, ez? Eta, karo, gauza zen, berak nahizula musikak pixkat testigu hori hartzea eta beste pertsonai bat edo izatea. Hori, nahiko intimoa da, txuri beltzean esan dudan bezala, oso fragilak dira ere emakumeak, beraien esperientzia kontatzen dituzte, eta batzuek askatasunez kontatzen dituzte, eta gaur egun horrelako gatazkarekin bakeak egin dituzte, baina badaude beste emakume batzuk oraindikan prozesu horretan aurkitzen direnak eta oraindikan ez dutenak hainbeste aske hitz egiten, edo sentitzen dugula emozionalki oraindikan nahiko harrapatuak daudela, ez? Orduan musikak askatzen ditu nolabait. Esaten ez dituzten gauza guzti horiek ekartzen ditu, ez? Nik uste pantailara, eta hori Marga izan zen hori nahizuna, eta niretzat opari ikaragarria, imaginatu. Soinu banda hau entzuteko aukera izan dugunok, ze pelikula ikusteko aukerarik oraindik ez dugu izan, eta izango da denbora hau behar bezala aztertzeko, estreinaldiaren asteburu honen atarian gaudelako. Bai ikusel izan dugu, Paula, sokaren gatik apostu ikaragarria egin duzula, ipatu dugu Los Quartete dagoela tartean, Xabi Zeberio, Mikel Arpa biolina eta kontrabaxuan, Francisco Herrero beste biolinarekin, Lorena Núñez biolarekin, eta Iban Carmona txeloarekin, arparekin Marianne Eva Leclerc, Mikel Fernández Krutxaga ere, aski ezaguna den soinu teknikari eta ingenieria izan da, hau dena nahastu duena, eta hortxe zure apostua, sokaren sakontasun eta dramatismoan eta eraberean soiltasunean ere ez? Hori da, justo, hori zen nahi genuena ze, karo. Normalean, bakizte soinu bandetan oso erabiliak dira orkestak, edo sekzio handiak. Karo, sekzio handiekin melodia hori zin bat egin nahi dugunean, edo zerbait sotila nahi dugunean transmititu, zaila da zen masa ikaragarri handia dago. Eta gainera, jende musikari guzti horien energia ere batzen da. Eta sentitzen da nolabait, malgutasun bat, edo, normalean sentitzen zara zaudela bakarrik, edo handitasun batean ari zarela, ez? Baina, karo, instrumentuak bakarrik daudenean,
eta bakoitzak melodia desberdinak lantzen dituenean, eta estudian gaundenean adibidez Mikelekin, biolina jotzen duna, edo, Xari edo Ibanek edo beste batek, badaki momentu horretan guzti entzungo dugula. Eta, karo, ere, pixkat finago aritu bazara, eta geroz eta biluziagoa zaude. Zu eta zure instrumentua zarete horre protagonista. Eta horrek, nolabait erlazio handia dauka, landu nahi genuen emozionaltasun horrekin, ez? Saiatzen garenean gure ikuspuntutik, ikuspuntu musikaletik emozioak transmititzen eta emakume guzti hauen mundu horretan sartzen, karo, saiatu ginen nahiko naturala egiten. Eta horregatik, erabaki nuen Alosko Artetekin lan egitea, jada lan egin nuen beraiekin, oso ondo jotzen dute eta badute sentsibilitate ikaragarria gainera, eta plazerra da beraiekin estudian egotea grabaketan, edozein gauza esaten duzula, beraiek oso ondo hartzen dute, eta gutxinaka joan ziren sartzen, pixkat mundu emozional komplikatu honetan, non iluntasuna dagoen, argiare beti hor presente dago, eta, horizontean beti badago hor esperantza puntu txiki bat musikan ere, baina, prozesu zuk esan bezala, nahiko biluzia izan da, bai. Paola Olaz, gaur denboraldiko azken bigarren kafea dugu, guk oporrak hartuko ditugu, baina irailean bueltan izango gara, eta uste dut, amadasetatik haratago, bai aurretik egindako bidearekin, eta bai segur eskuartean dituzun proiektuekin, hitzordu berri bat egin barko dugula, aurrez aurre, eta lasai eta luze hitz egin, beraz, agurtu egingo zaitugu eta gonbidapenare botako dizugu, irailetik aurrera zurekin lasaiago egoteko. Hemen hauzue, badakizuen hona izen, eta ni benetan oso gustora egongo naizela zuekin hitz egiten, eta musikaren inguruan eta pelikulen inguruan hitz egiten, niretzat plazerra da. Guretzat ere izango da, eta gertatuko da, beraz, mila esker, besarkara bat, eta izango gara harremanetan. Bale, eskerrik asko. Gerote, adio. Keep calm and bigarren kafea. Itxasoak aztua du zure izena, gurea zen hondartzortan. Olatuak ezabatuz zure irria, orain inaiz mareata, gorantz noa, gorantz noa. Gorantzez aurrera goazu, gaurko saioan eta baita gure bidean ze esan da bezala, eta esan ari gara, baina gaur denboraldiko azkena dugu eta badugu alako sentimendu kontrajarri bat, batetik oporren beharra, naiz eta batzuk bihar Frantziako turra kontatzen hasiko garen, baina bestetik pena puntu bat ere, bai, hala ere, jakinda irailean zuekin izango garela, denak zoriontsu.
Eta nahi gabe Goiuri bortengo demoraldiari begira jarri beharko dugu tartetxo batean, ez da? Bai, aipatu dugu 188 saio izan direla, gutxi gora bera, ze haien ez dakit, oker gabiltz eta baten batazu dugu, baina gutxi gora bera 188 saio, eta esan dugun bezala saio asko dira, beraz denetarik gertatu da egun hauetan. Gainera, badakizue, gure laboratigia, gure estudioa kalean dagoela, hemen iaia itxasmaian, eta ikusten ditugula hemendik pasatzen batzuetan lagunak, beste batzuetan autoistripuak, beste batzuetan umeak, beste batzuetan txakurrak, eta denetarik gertatu da bai mikroen aurrean eta bai mikroak itxita zeudenean ere. Beraz, ez dakit gauza asko ditugu kontatzeko, ez da? Bai, eta gure kolaboratzaile ez, gure aurkezle kide diren egunerokoei eskatu diegu denboraldiko momentutxo batzuk. Da, une gogoan garriena, bakoitzarentzat zein izan den kontatzeko eskatu diogu, eta nola, beti aipatzen dugu bezala super jatorrakean, bidali digute audio bat bakoitzak, uste dut, eta kontatu digute, zein izan den 2. kafeko 3. denboraldiko unerik berexiena. Hau kontatu dugu, Amaia Resende, Giruzek. Kaixo, zemuz. Niretzat oso zaila da denboraldiko momentu gogoan garrien aukeratzea. Momentu asko bizi ditugulako eta gonbidatu asko pasadilelako gure laborategitik. Baina badut bat oso gogoan dudana denbora guztian dela, Maitena Goiurietan saioa egiten ari ginela Tolosako inauteriak zirela. Gure laborategi ondoko kaletik pasazela uste dut txaranga bat zela, eta Maitena saiatu zen korrika ordenagailuarekin kalean enfokatzen, streaming bidez ikusten ari zirenek ikustzezaten ze alaitasuna zegoen eta parpila bat genuen, eta momentu hori asko gogoratzen dut, eta beste oso momentu berezi bat izan zen Durangoko azokatik saioa egin genuenean. Baina, denak dira oso bereziak 2. kafean, eta espero dut saio polita izatea azkeneko hau. Muixo handi bat denontzat. Amaiak dio, txaranga bat, edo ez da gizartzen, txaranga bat izango zen, bez? Txaranga bat izan zen, eta gainera Twitchlari batek ez dakit nori izan zen, Joliz izango zen, segurunik, klipa atera zuen Twitchetik momentu horrena, Twitterren jarri zegoen, gainera oparitxo gisa. Jolizek agurtu baitu lehen eta zigu kasurik egin, kaixo Joliz, txaldeon, Eta klip hori sareetan jarri genuen, ze benetan Maitenak ordenagailua hartu, ate iriki eta kanpotik egin zuen momentu horretan bere hizketaldia. Ze txaranga ikusi zuen eta esan zuen ez ni kalera noa txarangaren atzetik. Eta ondo entzuten zitzaion, ez da? Ondo entzuten zitzaion. Nondik ba? Ez zuen hitz egiten. Hala da bai, dio Jon Lizek, gogoratzen da bera ere. Aizue, gure kidek audio gehiagore behar izkigut, esaterako Julen Goikotxeari eskatu diogu, esan barra daukagu Maitena Salinas beiztegik ere, bera audio txo bialdu bartzigula, baina ahotsi gabe dago. Bai, anginak dauzka eta gaixo dago. Uste anginak direla, baina ziurreniko dakizu zer gertatu den, gorputzak esan diola Maitena. Nahikoa dugu. Deskantxatu, mesedez. Eta Maitenak gorputzari so egin dio, eta deskantzatzen ari da, beraz, hautsi gabe dago, eta bakizu irratian hautsi gabe, nahiko lan. Esan dakoa Julen Goikotxe Arpegozok ere bidali digu berea eta hause kontatu digu. Txaldeon, ez dakit, bat aukeratu beharkoan nun ikuste Amurrioko korrikan hasierako kitaldiaren inguruan ingenuen programa hau aukeratuko nukela, eta batipat, egun hartan zeon indarraren gatik, pandemia baten ostean korrika berriz berreskuratu itezan, berriz martxan jartzen zen, aurreko urten bertan bera utzi behar izan osten, eguraldi oso txarra intzun, bainoan jendea prest zeon bustitzeko, korriteko, eta nik uste egun hartan egun berezi bat izan zala, eta energia berezi hori somatzen zala. Beste hainbat ere izan zitezken,
momentu berezik, esate bateako behin trapuzarrak astintzen hasita, ez? Programa bat itea jute zeanen, da goizoko 10 edo 11etan konturatzen zeanen 180 hauendik utxi daukezula, baina atxaldeko 4etan, magiaz edo ez dakizatik gauzak ate egiten dira atxaldeko 4etatik aurrera, eta orduan, pixka trapuzikinak ateatze aldea ere, Goirire aipatuko nuke, baina ez asarretu, Ze beti goirite inigo ez asarretu, ze gero gauzek beti ondo ateatzeie. Bueno. Hoxe, hoi izan da, uda hona pasa, atxeden hartu, da irailetik aurrea, berriz hortzen nahi zaituztegu, Ondo segi. Eta bazoaz, Juri, nora? Julen beti hautsak arrotzen, Bai. Egia da izan ditugula horrelako egun batzuk, eta behin nik gogoan dut egun bat goizean esnatu lanera etorri, eta bapatean egun hortako bi gonbidaturen mezuak jaso, eta biek begira azkenean ezin izango dut laborategira joan. Gogoan dut bai milaka kilometrotara nintzen da lanean jarri ninduzuela. Ai, zu dena ez da kontatu da. Dena ez, bale. Ikustagun, Iñaki Lasaeturak zazpimarratu den? Musika pentsatzen dut. A ber, noski, denboraldi honetan une bat baino gehiago dira, une oso ederrak bizitzen ditugu denboraldi honetan, eta batekin geratzekotan edo, gure laborategiaren dolosartzentrismotik ies egin dugunean, eta bi momentu polit egon dira hortxe Victoria Eugenian grabatu genuen saio hori oso ederra izan zen, berezia, desberdina izan zen, eta Durangoen egotea, jende guztia ikustea, liburuak eta diskoak erosten, COVID-aren ondoren, edo COVID-arekin oraindik elkartzea, eta saio bat hortik egitea, zalantzari gabe oso berezi izan zen, eta oso une ederra. Astearen ordena mantentzen ari gara, Oiana Maritorena genberi egokituko litzaioke, baina Oiana Maritorena genberen audiorik ez dugu jaso, ez da? Ez badakizu zer gertatzen den, Oiana Maritorena genbek kafe hutsa izeneko tartea egiten duen bigarren kafean, arte eszenikoen tartea egiten du, eta gaur arte eszenikoen asunto hau barruraino, erraietaraino irentsi du, eta gauza batzuk grabatzen ari da, antzezle lanetan ari da. Nik uste dut gonbidatu gisa etorri nahi duela aurrengo denboraldian gurera, eta horregatik ari da prestatzen hemen estreinatu beharreko lanak. Egia esan, gure lankideak Goiuri banan entrevistatu modura balioko luketenak dira. Zalantzari gabe. Asko lukete kontatzeko, Hori ere egin behar dugu, horrelakoren batean. Bai, egingo dugu. Mai Gorostiaga Pozok hause kontatu digu. Kaixo ekipo, iritsi da azken irratsaioa. Lehenik eta behin bezarkadan diena ekipo osoari. Zarete zoragarriak asko ikasten dezuekin, astero, eta nietzat plazer bat da ekipo hontan parte hartzea. Goatzen naiz, bakizuen nietzat zein dan momentu politena edo behintzat bereziena, ostiraletan, ipuin kontalarik eta datozenean, erabiltzen dugunean Goiuriren aitzakia ipuin bat eskatzeko. Berari ez kontatu, porque Goiurik ez daki, guk erabiltzen dugu berak nahi dula ipuin bat, eta ze hori Inigo eta Biok entzuteko ipuin horiek. Ez esan Goiuriri, baina nietzat doitxe da, momentu politena edo favoritoena, iristen danean ja elkarrezketak bukaeran, ipuin kontalari hor dago, eta ez Goiuri ipuin bat nahi du, eta de paso, Inigo eta Biok entzuten dugula ipuin hori. Hoxe, alabazan, edo ez bazan, sardadillak alabazan. Zelo txababeak zaten. Lotxa gutxi daukagu, bai. Bai, ostirala iritsi eta gonbidatu guztiei. Goiurik ipuin bat entzun nahi du, bai. Eta ni etorrien naizenean, ipuina entzun dezu, Bai, baina esan dugu, Goiurik nahiko luke eta... Aizu Goiuri, Amaia Resende egiluzek gainera utzi zigun, liburuen bestsellerren inguruko reportaje bat. Baina ura entzun aurretik, zuk eta Biok ere esan barko dugu, zin urteko momentua. Bai, oso zaila daukeratzea. Oso zaila gauza asko bizi izan ditugu, jende interesgarri asko ezagutu dugu, proiektu asko, unkitu gara, barre egin dugu. Baina nik bat aukeratzekotan, botako dut Inigo.
Uzten diozu? Bai, noski. Abenduko Gabon aurreko azken saioa izango zen gutxi gora bera, eta Igor Estankonaren azken kolaborazioa izan zen. Wow, inungu gogoan hori bida. Da behi. Eta Igor Estankona etortzen zen gurera ostegunetan, eta poesia liburuen analisiak egiten zituen. Hartzen zituen, gustoko zituen olerkiak, eta analisi sakona egiten zuen. Egun honetan, ostegun honetan, hortara etorri zen, eseri zen, beti bezala, lasai, isilik, eta egin zuen egun hartako liburuaren analisia. Baina bukatu zuenean, ez genion alde egiten utzi, eta esan genion itxaron Igor. Izan ere, sekretuan horri izkutuan, guk bere liburuaren Moskito, poesia liburuaren analisia egin genuen. Berak etzekien, baina guk horixe prestatu genuen, Oiana Inigo eta Hiru artean, eta bapatean, sorpresaz, horrelaxe analisi bat egin genion, eta gustora entzuntzuela esango nuke, eta gustora egin genuen guk, ze oso une goxoak oparitu zizkigun Estankonak, bere kolaborazioarekin. Dudarik gabe, zerbait badu Estankonak, goxotasun hori da, analisiak egiterako pausa, tempo, gozori, bai. Eta mugitu genuen pixkat, unkitu genuen pixkat. Nik esango nuke, eta ez da erresa esan da bezala, eta askotan oso gustoko ditut Julenek aipatu dituen bezalako momentuak saioan hankaz jarri zaizun, gonbidatu pare bat, kolaboratzaileren bat, gutako norbait, gaixotu, auskalo zer gertatu dan, eta batean edukiak hankaz gora dauzkagu, eta gero saioa ateratzen dela ikustean, ez da, saio bukarara iritsi, eta pentsatu, gaur egin dineu. Eta horrekin asko gozatzen dut. Baina momentu zehatz bat aukeratu behar izango banu, izango litzateke martxoaren 28 ikusten nahi hemen, uste nuen orain dela gutxi izan zera, baina pentsa pasada denbora. Maite Barandiaranek irabazi zuen Popatik bantaldeak naizen elkartearekin eta naiz irratiarekin, gurekin bigarren kafearekin ere elkarlanean, antolatutako ipuinetan ez bezala abestiaren estrofa berri hori sortzeko lehiaketa, ez? Ipuinetan ez bezala challenge. Eta hemen izan genituen, Maite Barandiaran, ez dakit Maiteke 10-11 urte izango ditu? Geixago igual? Uste eta 12 zitu, ez? Bai, uste eta 12 zitu. 12 urte hemen txedako, 12 urteko Maite Barandiaran, nola etorri zen? Gurasoak lagunduta. Bere amona ere gurean izan genuen antxe, gure kafe gunetxoan eserita. Antxe ziren, Aingeru Maior, Xavier Creuet, Ekaitz Goikoetxea, Oiana Maritorena, Idoia da Bilauzku guneren mentzen, ikusten ari nizargazkian, Goiuri, eta Amairuok, ez da izen bat ginean, baina asko. Eta oso momentu polita bizi izan genuen, Maite Barandiaren ere askatu zen hitz egitera, aurren transexualitatearen inguruan, bere estrofarekin eta aldarrikatu eta kontatu nahi zuen horrekin, baita Popatik bandeko kideek osatzen zuten giro horrekin, eta denok oso goxo ginen, dena oso politi izan zen, eta batez ere familiaren presentzia, amonaren presentzia, oso amona zale garen bigarren kafe honetan, ederra izan zen danik, ezagit, momentu gehiago ere izango dira, baina hori behintzat azpimarratuko nuke. Bide batez, aipatu ditugun une hauek ikusgai eta entzungai dituzue naiz irratiaren webgunean irratia.naiz.eus eta hor saioak agertzen dira eta zuek bigarren kafea klikatu eta hor txaukiko dituzue saio bakoitzetik atera ditugun zatitxo batzuk. Adibidez, azkenetakoak oreka emozionala da bizitzaren gailurrean dagoena. Gartxotun zainekin, atzo bertan eginiko entrevista, historiako arte lapurreta handienak Goiurik egindako erreportaje bi hoiek bateratu, eta zuekin elkar banatu ditugu, benetan oso ederra den lan hortan. Amaia Lizarralde, Abi musika taldea, Unai Elordiren, sistema kontzientzia dun eta bestelakoetan. Gauza asko egia esan horre eduki modura dituzuenak, webgunean sartzea zuentzat neketxoa belin bada, Spotifyen sartzen zarete, bigarren kafea jartzen duzue, eta bertan agertuko zaizue, bigarren kafearekin ez, naiz irratiarekin beharko du, naiz irratia, eta naiz irratiarekin hortxe daukazue, bigarren kafea bai. Eta bigarren kafearen podcast guztiak ere hortxe dauzkazue, webgunean bezalaxe, baina Spotify bitartez entzuteko moduan. Baina guk Goiuri, esan da bezala, momentu asko izango genituzke, eta hemen luze egon gintezke, baina Amaia Arrasendegiruzek utzi zigun reportaje oso polit bat, eta uste dut hori entzun beharko dugula, agurtu aurretik, seiak aurretik
mentsi izango gara, agurtzeko, negar marko batzukola bentsa plantak egiteko, eta... Liburua la kafea esaten zuen Javier Muguruzak, orain liburuaren unea da, eta gero kafea. Amaiak esango du, atzo izan zen, baina astelenan esan nahi zuen, zeu, aurrikusia genuen, gozatu munduko liburu salduen inguruko osnorketa honekin. Atzo 25 urte bete ziren Harry Potter eta Sorgin Harria liburua plazaratu zenetik. 25 urte hauetan zehar Harry Potterren mundua asko hasi da. 7 liburu eta 8 film ditu Harry Potterren sagak, baina horrez gain, Fantastic Beasts, The Secrets of Dumbledore, Fantastic Beasts, Wizarding World, hau da, mundu magikoa osatzen duen saga da, eta The Secrets of Dumbledore estreinetu duten azkeneko pelikula. Hau ez da Amaiak elkaranatzen nahiko luken audioaren kalitatea, beraz... Oida norbaitek iskutuan Amaia grabatu izan balu bezala. Bai, horrelatxe da, eta mistizismo horretan ondo gara, baina bada ezpada hau konpontzen saiatuko gara, kantutxoa jarriko dizuegu eta segituan entzongo dugu. Entzule batek dio, las caras, Juan, las caras. Estamos aquí, nuestros pies entre la espuma, buscándose antes de morir. Cuando el cabo machichaco reviente al fin y nos diga el farero, idiotas, yo os lo advertí. ¿Y ahora qué? Amaia Arrasendegi luzentzun izango dugu behar den bezala, txukun eta garrabi.
Atzo 25 urte bete ziren Harry Potter eta Sorgin Harria liburua plazaratu zenetik. 25 urte hauetan zehar Harry Potterren mundua asko hasi da. 7 liburu eta 8 film ditu Harry Potterren sagak, baina horrez gain, Fantastic Beasts, The Secrets of Dumbledore, Fantastic Beasts, Wizarding World, hau da, mundu magikoa osatzen duen saga da, eta The Secrets of Dumbledore estreinatu duten azkeneko pelikula. Ez da zineman eta liburuetan gelditzen mundu magikoaren iruditeria. Zenatoki gainean ere badauka bere antzerki musikal modukoa. Ezin genezake kontatu merchandising eta mundu magikoarekin lotutako eta ateratako produktuak. Baina beste maila batekin, esperientzia. Ez da liburuetan, filmetan eta ikuskizunetan. Warner Bros. Studio Naiz irratian, bigarren kafea. Osaka, Hollywood eta Orlandoko Wizarding World guneak grabatu ziren eszenatoki beretan ibiltzeko aukera ematen digute. Zine kontzertuak, hau da, zineman pelikulak ikusten ari zaren bitartean orkestra batek soundtracka jotzen dizuzu zenean. Soundtracka, eh? Soundtracka. Eske euskaraz ez zaitatera. Soinu banda. Soinu banda, eskerrik asko barkatu. I'm International. Yes. Oh my god. Egia esan lehen Dumbledore esan dezunen kontuatu nahiz. Dumbledore. Bai. International. Baina Harry Potter. Harry Potter. Bueno. Gabonak. Bai, da total. Bai, pixkat Gabonen antigodetan, gaude? Bueno, eta zine kontzertu ez gain, erakusketa interaktiboa ere badaukate, bisitariek narrazio batekin osatzen den teknologiaz beteriko bidaia egiten du mundu magikoaren barrena. Harry Potter sagaren fanentzat benetako paria da Wizarding Worldek izan duen garapena, esperientzia bihurtzea zure gustoko liburuekin gozatzen duzuna, fenomeno hutsa izan da azken finean mundu magikoak ekarri duen guztia. Baina munduan gehien saldu diren liburu guztiek aldaukate ospe berdina. Jendearen bizitetan hainbeste eragin aldute liburu guztiek. Gaur, historian zehar gehien saldu diren liburu batzuk aipatuko ditugu. Ez ditugu aipatuko beraien trama, baizik eta, historian zehar gehien irakurri edo gehien saldu diren liburuak zein izan diren ikusi ahal izateko. Bestseller kontzeptua nahiko ezaguna da gehienontzat, gehien saltzen dena izango litzake euskaraz, eta argitaletxe eta liburu dendek ematen duten informazioaren kontzeptuetako bat da. Denbora jakin batean gehien saldu den liburuari buruz informazioa emateko hain zuzen, baina laster hasi zen kontzeptu hori marketing kanpainetako izarra bihurtzen. Kontua da, oso zaila dela gaur egun bestsellerren zerrenda bat osatzea. Batez ere, historian zehar argitaratutako liburu guztiekin osatu nahi badugu zerrenda hori. Izan ere, aspaldiko garaietan, etzeon salmenten inguruko daturik, ez zituzten jasotzen, liburu denda bakoitzean zenbat saltzen zituzten, eta are gutxiago munduko liburu guztien datuak. Gainera, historian zehar, bestseller izateko gainditu beharreko muga hori, bestseller zenbat zifratatik aurrera
kontsiera dezakegu liburu bat, ez? Muga hori oso aldakorra izan da, eta oso zaila da zifra hori zehaztea. Aditu batzuen arabera, zifren eragina hainbeste lehen etxi beharrean, beste alderdi batzoi erreparatu beharko genieke bestseller hori izendatzeko. Milioiak eta zari gara. Milioiak eta milioiak. Bai. Eta adibidez, hoiek defendatzen duten da, publiko zehatzei ez, baizik eta edozein pertsonari interesatzeko modukoa den argitalpena baldin bada, bestseller bat izan daiteke. Izan ere, geroz eta jende gehiagok erosi, geroz eta salmenta gehiago egongo dira, hain zuzen ere. Izan ere, bestsellerraren muina salmentak direla, hori argi dago. Baina beste ikuspuntu batetik begiratuz gero, pertsonak, irakurleak, dira protagonista. Irakurleek erosten eta irakurtzen baitute, beraiek erabakitzen dute zer nahi duten irakurri. Eta hau oso poetikoa izan daiteke. Izan ere, aipatu dugu nola bestseller izatearen kontuan gaur egun marketing mugimendu bat dela. Gaur egun, edozein trikimailurekin esan dezakete edozein liburu bestsellerra dela. Abestiekin ere asko pasatzen da, ez? Pre-save edo saldu aurreko momentu, egoera hori, ez daudena salgai, baina zuk erosi dezakizuna, ez? Pre-safeetan bestsellerra. Gero, internazionalki bestsellerra. Netflixek asko egiten du bere telesaiekin, eta nola ezin daiteken jakin. Hori da. Zuk jakin dezakezu telebista tradizionalean, audientziak eta horrelakoak argitaratzen dituzte. Netflixek esaten du, jartzen du gaur pelikula bat, txoria eta txakurra. Eta hori iragartzeko esaten du, txoria eta txakurra da Netflixen lehenengo 24 ordutan ikustaldi gehien izan dituen filma. Eta zuk ezin duzu hori bai eztatu edo ez eztatu, datuak Netflixek soilik dauzka. Baina horrekin lortzen dute, jendeak ikustea, jendeak esaten du, 24 ordutan gehien ikusi den filma balin bada, ikusi egin beharko dut. Hori da. Eta gian bilakatzen da horrela. Hori da pixka bat liburuekin gertatzen dena, ez? Bestseller izan daiteke zure herriko liburu den da txikienean bestsellerra, gehien saldu den liburua. Ingurukoak hasten dira, irakurtzen, eta benetako ez esan edet, zifra handi horietara iristeko moduko bestsellerra bihurtu daiteke horrela. Baina, hala ere, irakurlearen garrantzia azpimarratzen dute askok. Berriro goltatuko gara kontzeptu honetara, pixkat poetikoa dena badakigu, baina adibidez Pierre Nora historialariak liburuaren produktu izaerari protagonismoa kendu eta izaera soziala nabarmentzen du. Jendeak gehien irakurtzen duen liburuak momentu horretako gizartearen egoera irakurtzeko balio digu. Hau da, momentu zehatz batean gizarteak zer nahi duen, zer irakurtzen duen ikusita, gizarte horren momentu horretako egoerari beste ikuspegi bat gehitzen zaio. Hau da, pixkat sozialagoa eta norberaren nahi horretatik nahi kolektibo batera pasatzen den jarrera bat irakur dezakegu. Hala ere, eta datuak oso desberdinak izan daitezkeen arren, historian zehar gehien saldu izan diren liburuen artean zein aurkitzen diren ikertu nahi izan dugu, baina benetan datuak oso desberdinak direla, hain zuzen ere, oraintxe bertan Goiuriketan komentatu ditugun trikimailu hauen gatik edo, ez? Azkenian, zinezkoa da jakitea zein izan den bestsellerrak, kate handi batek esaten badizu hau izan dela, eta argitaletxe batek hau beste aurkako hau esaten badu. Baina, hemen lehenengo postuan Biblia daukagu. Lista askotan ez dute Biblia gehitu nahi izan, oso polemikoa baita Bibliaren izaera literarioa. Ez generoa edo dena delakoa, baizik eta argitaratzeko moduak, motak eta bar.
Baina, argi dago, hainbeste denboran zehar, eta hainbeste denbora pasa delako, lehenengo aldiz argitaratu zenetik, hainbeste ale, naiz eta denak ez diren berdin-berdinak izan, edo lehenengo publikazio hartatik kopiak izan, ale gehien saldu dituen liburua izan dela, bestseller bat dela. Gainera, honek ere, alderdi gizatarragoa bat, gizatiarrago horrekin egiten du bat. Ze Biblia irakurri duten gehiengo handienak fedeagatik irakurri du, eta sinesmen irakurketa bat eginez. Orduan, honek bai konektatzen duela, lehen esaten genuen, liburuen izaera sozial horrekin. Biblia 2050 hizkuntzatan gutxi gora bera izan da neurriren batean itzulita. Eta 238 hizkuntzatan dago oso-osorik itzulita. 1954-1955 bitartean argitaratu zen horrela lehen aldiz liburu moduan esan dezakegun bezala. Eta, Biblia horrela pixka bat adibide hartuta, historiako bestseller guztiak ikertuta, erlijioa oso presentea egotea oso ohikoa omen da adituen arabera. Izan ere, bestsellerren zerrenda askotan agertzen dira Biblia edo Korana. Normala da, adibidez, Bibliarekin gerta daitekeena da, katolizismoak eta erlijioak eukiduen hainbesteko indar horrekin, Biblia etxe guztietan zegoen, eskola guztietan irakurtzen zen, Koranarekin berdin. Zerrenda batzuetan gehitu nahi izan dituzte bestseller moduan eta bestetan ez, baina gehienetan egiten zitzaien aipamen bat, eta ia guztietan azpimarratzen dute bestseller izateko ez dagoela formularik. Bi kasu hauek, adibidez Biblia eta Koranarenak oso bereziak dira, baina gainontzeko liburuekin klasiko, moderno, berri, zahar, zaila da, algoritmo bat olakako txartean esana bilatzea. Izan ere, edozein generoko liburuak topa ditzakegu historian zehar gehien saldu direnen artean. Adibidez, klasiko bat, Don Quijote de la Mancha, Don Quijote Manchakoa, Miguel de Cervantesena, 1605 argitaratu zen, eta horrela, datuak ez dira oso zehatzak, berriro errepikatu nahi dut, baina leku askotan Bibliaren ondoren, hau da, bigarren liburu bestsellerratuena da. Mundu mailako bigarren liburu salduena. Eta hori oso harrigarria da. Aitortu ere dizut, nik ez dudala Don Quixoteren alerik. Nik ez daukat eta ez dut irakurri Don Quixote. Nik nire txan ez gurasoenean pare bat edizio gainera baina... Pare bat? Begira, milioiak eta zein esker. Bai. Nire gurasoak, nire aita berezik izan dela beti oso literatur sail edo kolekzio hoien zalea, eta uste dut pare bat tokitatik iritsitakoak direla edo ez dakit. Gero ere oso ohikoa da, literatura munduan oso sartu dagoen jendea izan irakurle soil edo ezakit argitaletxeko kideren bat edo dena delakoa, oso ohikoa da liburuen edizioak eta osasen edut jendeak izaten ditu liburu berdinaren edizio, ale desberdinak edizio desberdinetakoak dienak. Eta Don Quixoteren inguruan, lehenengo eleberri modernotzat hartzen da, eta historiako lan literario hoberena izan datu zuten 2002an. Beraz, esan dezakegu, lehenengo egongo dela Biblia, baina, Bibliarekin ere Korana sartuko dut nik zegia da, iturri askotan ez dutela Korana aipatu ere egiten, eta esan Korana oso garrantzitsua da, eta oso bestseller oso potentea izan da, Biblia izan den bezala. Beraz, bigarrena, iturri batzuen arabera, Don Quixote Manchakoa. Eta, moderno bat, adibidez, pixka bat kontrastea egiteko ez. The Summer I Turned Pretty. Eder bihurtu nintzen udara. Jenny Han idazle estatu batuarrarena. Duela gutxi aipatu genuen saioan, Idoia Dabilak
hitz egin zigun, telesail bat kaleratu baitute, orain. Eta liburu hau 2010koa da. Eta orain bihurtu da bestseller. Hemen ikus dezakegu ze desberdina den bestseller izatea orain, garai hauetan, edo 1800 urtean. Noski liburu hau bihurtu da bestseller potenteagoa, edo rankinean seguruna gehiago igoko zen telesaia egin dutelako. Baina, bueno, Charles Dickensen Historia de dos ciudades eleberria, 1859 urtekoa, gehien saldu den liburuetako bat da, historian zehar, Frantziako iraultzan kokatzen da. 18. mendean, ezakit, suposatzen dut jendeak irakurriko zuela, edo, baina, bueno, ez dut gehiegi kontatuko, baina, bueno, oso liburu esanguratsua da, eta erreferentzia asko egin izan zaizkio historian zehar. Hau da, oraingoz aipatu ditugu, Biblia eta Korana, Don Quixote, The Summer I Turned Pretty, Charles Dickensen hau, eta hurrengoa adibidez Robert James Wallerren The Bridges of Madison County. Madison konderriko zubiak. 1982, azkenekoa baino ia mende bat beranduago. Liburu oso romantikoa, 20. mendeko salduenetakoa. 40 hizkuntzaten itzuli dute. Eta 1985ean pelikula bat egin zuten, hau ere oso famatua dena. Gero bestalde daukagu adibidez Susan Collinsen Gose Jokoak trilogia, The Hunger Games, 2008an atera zuten argitaratu zen lehenengo liburua, abentura eta zientzia fikziozko liburuak dira, etorkizuneko distopia batean kokatzen da, eta lehenengo filma 2012an estreinatu zen. Hemen filma bestsellerra iritsi ondoren etorri zen. Egia da, filmek ere eman ziotela garrantzia handia. Beste alde batetik. Stephen R. Covey, The 7 Habits of Highly Effective People. Pertsona oso eraginkorren 7 ohiturak. Oi liburuiek ematen didate nagi pixka bat. Bai, da autolaguntza liburu bat. Autolaguntza. 1989 urtekoa. 52 hizkuntzatan itzuli dute. Eta irakurri dut iturriren batean, dela autolaguntza liburu hauetako historian egon den bestseller potenteena, garai horretan igual etzelako hain ohikoa edo etzeudelako hain beste, eta ale asko milioika eta milioika ale saldu direlako. Pentsatzen un autolaguntzako libururik salduena The Secret izango zela. Ere hortikan dago, nik ez dut jarri nahi esan, klaro, hauek dira batzuk, baina eski historian zerra ondien bestsellerrak dira ere milioika eta milioika. Orduan, nahi nituen hartu, pixka bat, eremu, arlo, genero bakoitzeko bat. Eta azken hau, adibidez, Le Petit Prince, ezakit ondo esaten den, Printze Txikia, Antoine de Saint-Exupéry, 1943ko liburua, ipuina, badakigu, hasieran umentzako liburu moduan argitaratu zuela Antoine de Saint-Exupéryk, baina, gero behin argitaratuta ikusi zela, eta, noski oraintxe Le Petit Prince oraindik ere, umentzat ere erabiltzen da, baina, bizitzaren zentzua, gai oso sakonak, maitasuna, adiskidetasuna lantzeko balio duen istorio bat kontatzen duela, eta horrek eragin zuen hain famatua egitea, hain beste ale saltzea, izan ere, honek egiten du bat, hasieran kontatu dugun teoria horrekin ez, geroz eta jende gehiago hori interesatzen bazaio, geroz eta ale gehiago salduko dira. It's alright. Nabaria da, aniztasuna dela nagusi, ezinezkoa dela esatea, ez, bestsellerra izango da seguru thriller bat baldin bada, edo maitasun erromantikoaren aldarri sutsua egiten duen liburua. Ez, oso desberdinak dira beraien artean ikusi ditugun liburu guzti hauek, eta dauden beste milaka guzti horiek. Eta horregatik da, hain zaila jakitea zein den arrakastaren gakoa.
bakoitzarekin ikerketa sakon bat egin beharko litzake, gizartearen momentu horretako egoera, narratiba, istorioaren estiloa, pertsonaien izaera edota eszenatokien ospea kontuan hartuta. Ulertzeko zergatik liburu horrek momentu horretan hainbesteko arrakasta izan duen edo zuen. Eta, bueno, aipatu dugu egoera edo garai bat irakurtzeko modua izan daitezkela liburuak, beraz, 2022ko liburu salduenak zein izan diren pixkat begiratu dut, noski oraindik ez da 2022 bukatu, zugu jakingo oraindik dena, baina salduenetekoak edo ari direnak esaten izango direna salduenak, dago, beraien artean autolaguntza edo autolaguntza eta espiritualtasuna. Eskerrik asko inio. Ez da zer, maja. 50 euro. Liburu hori da Encuentra tu persona vitamina Marian Rojas Estaperenena. Eta hau ari da izaten 2022ko autolaguntza munduan, autolaguntza eta horrelako gaiak tratatzen dituen liburuetan arrakastatxoena dudarik gabe. Eta lehen aipatu dugun The Summer I Turned Pretty liburu hori ere orain hasi da berriro despuntatzen edo, eta bestsellerretako bat izango da jadanik lehenengo 6 hilabete hauetan izan delako. Eta, azkenik, Heartstopper, atzo ez, ez dakit, Idoiak lehendik aipatu zuen telesail horrekin, webkomik eta eleberri... Aizu, reportajea bosori webunan entzuteko aukera izango duzue, baina guk alde egin beharra daukagu, bagoaz, azken 20 segundoak ditu denboraldi honek bigarren kafearen zat, eta goiuri ez izarandia, musu pila bialdu barko dizkigu, gure entzulei. Bai, agur, triste nago. Musu pila udara ona pasa eta bueltan ikusiko dugu elkar. Adio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.